Bueno, esan behar dugu lehenik eta behin gaur EH Bilduk aukera izan duela sarekin biltzeko eta euskal presoen inguruko hausnarketa bat egiteko. Kezka berdina daukagu, gertatzen diren hainbat eta hainbat gauzekin. Sare euskal herritarrez osaturiko antolakunde bada, euskal presoen eskubideen defentsan aritzen dena eta beraz horretaz mintzatu izan gara. Zentzu horretan EH Bilduk gaur esateko daukana da argi eta garbi etorkizunari begira planteamendu estrategiko bati begira eta epe luzerako begira herri honek egin behar duela bere hausnarketa propio bat gai honen inguruan eta guk oso argi daukagu Euskal Herria presorik gabeko lurralde izan behar dela eta beraz preso guztiak kaleratuak izan behar direla. Eta bigarrenik esan nahi dugu argi eta garbi bi gauza. Bata, badirela gauza batzuk prepolitikoak direnak, ez daudenak eztabaida politikoan, guk ulertu dezakegu eztabaida politikoa izan daitekeela preso guztiak nola ateratzea kalera edo erbesteratuak bueltatzea, baina badira gauza batzuk prepolitikoak direnak. Eta dispersioaren kasua eta preso larrien egoera prepolitikoa da. Aspektu humanitarioetatik irakurri behar da eta aztertu behar da eta urgentziz eman bartzaio horri irtenbide bat. Gu oso alorazopaikorra egiten dugu gaurko bilerak. Egia da, irailaren zeian salatzen du dinamika aurkeztu genuenean, bai argi utzi genuela, nahi genituela, hautagai ezberdinekin bildu, hautagaiei eta alderdi politikoei gure proposamenak eta gure kezkak azaldu, eta hori da gaurkoan egin duguna, gure aldetik, ba, bueno, oso balorazio baikorra, eta ba, bueno, azkartzen du, bai EH Bildutik izan dugun begirunea, eta ba, bueno, ba, aurrera begira lan horretan jarraituko dugula, eta bueno, arramenetan jarraituko dugula. Gaitzen